Confebaskek uko egin dio sindikatuekin gutxieneko soldata propioaren negoziazioari. Hau hirugarren aldia izango litzateke ezetza adierazi dutena. LAB sindikatuen esanetan, herri ekimen legegileak 158.995 sinadura batu dituela ekimen honek, baina Eusko Jaurlaritzak aurkako txostena aurkeztu du argudio politikoak indarra hartuz. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak, Bingen Zupiriak, urriaren 12an gertatutako istiluak sistemaren aurkako talde batzuei leporatzen dizkie. Herri irratian adierazi duenez, falangeren kontrako mobilizazioetan parte hartu zutenek, gaur egungo elkarbizitza sistema hankaz gora jartzea dutela helburu. Falangeri dagokionez, legezko alderdi politikoa dela argudiatu du. Fernando Domínguez, Nafarroako gobernuko osasun sailburuak, osasun bideko gerentea Alfredo Martínez kargugabetu egin du legislaturari bultzada bat emateko asmotan. Martínezen agintaldia nabariak izan dira itxaron zerrendekiko kritikak. Kontseilariak oraindik ez du jakinarazi ordezkatuko duena. Gabon guztioi eta ongi etorri urriak 22ko albistegira. EH Bilduk akordioa lortu du Espainiako gobernua osatzen duten alderdiekin enpresek euskarazko arreta pertsonalizatua bermatzeko. Ondorengo asteetan espero da neurria indarrean jartzea. Hego Euskal Herriko enpresek euskarazko arreta pertsonalizatua bermatzea eta bezeroi kexak euskaraz aurkezteko aukera edukitzea adostu du Euskal Herria Bilduk Espainiako gobernua osatzen duten indar politikoekin. Horren ondorioz, EH Bilduk hainbat zuzenketa txertatzea lortu du bezeroentzako arreta zerbitzuak arautzen dituen lege proiektuan, bezeroen arretan euskararen erabilera bermatzeko asmoarekin. Ezker subiranistako iturriek jakinarazi dute asmo orokor batetik haratago zuzenketek eraginkortasuna ematen diotela euskal hiztunen eskubideen errespetuari, legearen artikulu giltzarrietan euskararen erabilera blindatuz, harreman komertzialei dagokionez. Euskararen erabilera geroz eta esparru eta harreman gehiagotan zabaltzen jarraitzeko aurrera pauso importantea dela dio EH Bilduk, eta Espainiako Kongresuko ponentziak beraz, bide eman die proposatutako aldaketei eta hurrengo asteetan batzordeko eta osoko bilkurako tramiteak gaindituzkero indarrean sartuko dira neurriak. Gasteizen, etxebizitza sindikatuak beste etxegabetze bat salatu du. Sindikatuaren arabera, familia bat adingabe batekin bizi zen bertan eta erakunde publikoek ez diete inolako bizitoki alternatiborik eskaini. Etxebizitza sindikatuak agerraldia egin du Gasteizen etxegabetze bat salatzeko. Familiak jada etxea utzi du eta sindikatuak jakinarazi duenez bertan adingabe bat bizi zen. Sindikatuak adierazi du gizarte zerbitzuetara joko dutela presioa egiteko eta familiarentzat alternatiba bat bilatzeko. Etxebizitza sindikatuak Gasteizen aurrera eramandako beste etxegabetze bat salatu du. Agerraldian jakinarazi duenez, familiak jada etxea utzi du. Eurekin batera adingabe bat bizi zela ohartarazi dute eta erakunde publikoek ez dietela inolako bizitoki alternatibarik eskaini. Sindikatuko kideek azaldu dute familia etxegabetua izan dela egoera zaurgarrian egon arren. Horren ondorio hainbat kidek eta familiak larrialdietako gizarte zerbitzuetara jo dute. Aldi baterako bizitoki lortzen saiatzeko. Hori gutxi ez eta familia jazarpenaren biktima izan dela azpimarratu dute. Etxebizitzaren jabearen indarkeria pairatu behar izan duela. Tartean desokupazio enpresen presentzia eta hitzezko tratu txarrak egon direlarik. Gamatzaten pilo bat urte bizitzen etxe horretan, baina bizitzen egoera batean, abusuz bete erikoa. Bai iruditzen zaigu hemen
garrantzitsua dela remarkatzea, ezin dugula onartu horrelako jarrera etxe jabeen partetik, eta ez onartze horrek exigitzen digula, gure ustez antolatzea eta apur bat impunitate horri aurre egitea langile klasearen pobretze testuinguru batean, zeinetan geroz eta zailagoa zaigun alokairu bat ordaintzen. Bide batez, agerraldian gogorarazi dute administrazio publikoek, hau da Espainiako gobernuak, Eusko Jaurlaritzak eta Gasteizko udalak, eraikuntza eta higiezinen enpresei mesede egiten dieten hirigintza proiektu berriak iragartzen dituzten bitartean, langile klaseko familiek etxegabetzei, pilaketari eta etxegabeen gehiegikeriei aurre egiten jarraitzen dutela. Euskal Herriko gazte feministek batera jotzea antolatu dute hilaren 31-tik azaroaren 2. Elizonden izan zen aurrena, Usurbiken gero eta aurten Zaldibarren. Zen helbururekin doaz, ikus dezagun sakonago jarraian. Euskal Herriko gazte feministek batera jotzea antolatu dute hilaren 31-tik azaroaren 2, feminismoaren lubakia defendatzeko beharra azpimarratu dute. Laura Iparragirre Uria batera jotzeko koordinatzailearekin batu gara Donostian. Urten 3. batera jotzea edukiko deu, Zaldibarren, 2021an izan zen lehendabizikoa Elizondon, 2. Usurbilen 2023an, eta urten hori da Zaldibarren elkartuko gea. Urrian 31-tik azaroak bira bitarte, nahiko genuke izatea gazte feministontzako elkargune bat, eta bertan edukiko dugu aukera eztabaidagai feministez aritzeko, baina baita ere aurrea begira jartzeko eta noski gozatzeko feminismotik. Aurten egitarau zabala antolatu dugu baita ere, izango dugu alde batetik 2 mahai inguru zentral izango ditu, ostiralekoa izango da genealogiai begira edo, eta Euskal Herriko mugimendu feministan historia edo saiatuko gea barne biltzen bertan, zerk ekarri gaitu honeaino, ze eztabaida borroka eta baita ere ze garaipen izan diteun bide honetan. Eta beste mahai ingurua izango da larunbatean, eta bertan lubaki feministatik norantz izenburupean jarriko gea beira noagoa zen edo zein dan egin beharreko bidea. Eta bertan gazte feministetako kideok eta bilgune feministako kideok hartuko dugu hitza. Hitzaldiai dagokionez ere eskaintza zabala izango dugu. Bertan landuko diteu adibidez zaintza, baita ere hezkuntzako kide feministak izango ditu gure artean, resistentzia loditatik itzengo dugu, memoria historikotik baita ere, dragan inguruko beste saio bat izango dugu. Eta aisialdian ere noski saiatu gea egitarau erakargarria kartzen, eta egitarau erremarruan dazkau bertso saio musikatuak, baita ere kontzertu asko izango diteu, kantaindu Nolat Salvadorren kontzertua izango deu, Mikosis, Perlata, Maruxak ere bai, Ganibet, DJ Sibuana bai izango deu, Labar ere bai, eta bestelako DJak ere izango diteu gaztetxean. Egungo jokaleku politikoa aintzat hartu eta elkartzeko beharra dagoela adierazi du. Uste dugu nahiko momentu zailan daola munduan abaria dela, eta horren aurrian noski elkartzeko beharra handia dakaula. Alde batetik azken egunetan esaton gatu zen bezala, badaolako ezkerreko zenbait sektoretatik feminismoa despolitizatzeko saiakera bat edo, eta beste alde batetik eskuinetik eta eskuin muturretik datorren erreakzio bat, feminismo eta beste zenbait mugimendun kontrakoa, eta uste dugu eskuinetik datorren arren ezkerretako zenbait kapetan ere aidala islatzen erreakzio hau, eta honen aurrian beharrezkoa zaigula elkartzia, honei erantzun bat ematea, eta jarraitzia autodefentsa feministan eta borroka kolektiboan bidean honei aurre egiteko. Aurtengo Euskal Herriko gazte feministen kantuak zera dio. Azten boteretzen zerbait badabil. Bidexka bat ikusten da lubaki honetatik. Lubaki kontzeptu horren bueltan ibiligea eta gabiltza batera jotze hontan. Euskal Herriko mugimendu feministak aspalditik esan zundetzela, feminismoa badatzalako besteak beste gure aurkako gerrak ikusgarri bihurtze hortan edo, eta gerra hortan gure eragiteko lekua edo dalako lubaki feminista hori.
eta horregatik jarraitu berdeula lubaki feminista hori elikatzen, hortako elkartuko gea, eta elikatze hortan noski gure lubaki hori ez dela zerbait estankoa edo alda ezina, eta lubaki hori lurrai moldatzen jungo dela. Horregatik, danon artean dagokigula guri egoeran analisi bat itea, jakiteko lubaki hori nondikan eta nora beira eraikitzen den, eta horren arabera lubaki indartsu eta egoerara moldatzen dijoan bat sortzia izango dela helburua. Nafarroako hezkuntzako gehiengo sindikalak Steilas, Lab, Comisiones Obreras eta ELA sindikatuek 3 eguneko greba deitu dute azaroaren 3, 4 eta 5 Nafarroako lanbide heziketako ikastetxe publiko guztietan. Lanbide heziketako gehiengo sindikalak, ELA, Lab, Comisiones eta Steilas sindikatuek grebarako deialdia luzatu dute azaroaren 3, 4 eta 5. Asteazken honetan eskainitako agerraldian Jimeno Kontseilariak elkarrizketarako duen jarrera falta salatu dute. Irailaren 12an mahai sektoriala sortzeko eskakizuna egin ostean. Lanbide heziketako irakasleen lan baldintzak hobetzeko beraz grebara deitu dute eta ez dute deusestatzen mobilizazio gehiago egitea egoera hobetzen ez bada. Nafarroako hezkuntzako gehiengo sindikalak, Steilas, Lab, Comisiones eta ELA sindikatuek 3 eguneko greba deitu dute azaroaren 3, 4 eta 5. Nafarroako lanbide heziketako ikastetxe publiko guztietan. Lanbide heziketako lege berria modu inprobisatu batean eta baliabideari gabe ezartzearen ondorio zuzena da kidegoak gaur bizi duen egoera larria. Eta hau salatzeko greba deitzeko asmoa publiko egin genuen aurreko urriaren batean. Irailaren 12an mahai sektorial bat eskatu genuen hezkuntza departamentuarekin lanbide heziketako gaia jorratzeko. Baina greba deialdia egin ondoren soilik deitu ziguten negoziazio mahai horretara. Hala ere, egoera larri honi konponbide bat bilatzeko asmoa adierazi ordez hezkuntza departamentuak mahai hau erabili du baliabideak nahikoak direla esateko, eta irakasleen eskakizunei jaramonik ez diela egingo. Lanbide heziketako ereduaren narriadura salatu dute, bereziki duala ezarri ondoren, ikasgelan eskolak eta enpresako praktikak konbinatzen baititu. Ziurtatu dute sistema beharrezko baliabiderik gabe jarri dela martxan. Irakaslentzako gainkargarekin, ratio handiekin eta funtsesko zereginetarako orduen murrizketarekin. Sindikatuek benetako negoziazio eskatu diote hezkuntza sailari, lan baldintzak hobetzeko eta kalitatezko irakaskuntza bermatzeko. Ohartarazi dute gainera erantzunik ezean mobilizazioak beste hezkuntza etapa batzuetara ere zabal daitezkela. Bitartean irakasleak 3 lanuzte egunetarako prestatzen ari dira. Komunitate osoan milaka ikasleri eragin die zaieketenak. Hala ere, negoziaziorako prest agertu dira. Xabi Ealo lankidea Puntu eta Koma taldeko Asier Etxeberria eta Gorka Padronesekin izan da. Diska berria esku artean gurean ditugu Asier Etxeberria eta Gorka Padrones, ongi etorri, bioi, ze moduz? Eskerrik asko, Ondo? Bai. Puntu eta Koma, ez dakit, Puntu eta Koma. Aurreko elkarrizketa baten esan joan bera puntu zela ni koma gero batzutan adrebes. Nondik datorri zena? Horretarako, azaldu beharko nuke pixkan nondi datorren proiektuare. Izan zen 2020an, pandemia garaian, bere momentuan, musiko asko bezala, musikari asko bezala, hasi nintzen pixkat experimentatzen, gitarrarekin, melodia batzuk egiten, eta orduan sortu zen proiektua bera, baina inongo aspirazioan diri gabe. Izan zen zer musikalagoa, experimentalagoa, eta nola izan zen proiektu bat, joaten zena gelditzen eta berriro martxan jartzen denborarekin, zen hau da, puntu eta koma bat. Eta inongo misterio handiri gabe, horrela erabaki zuen jartzea. Eta nolakoa izan zen hasiera hori, Asier? Esan dago, aspirazio handiri gabe. Kantak sortu nituen, bai, nire gelan, gitarrarekin, bajuarekin, gero bateria midi batekin edo pixka digitalarekin,
Eta gogoratzen du, momentu horretan esan nola, hau grabatu behar dut nolabait, etxean medioak nituen, bai, xumeak, baina, hala moduz egin nuen, eta argitaratu nuen. Orduan, ez zuen oihartzun handirik izan, bai, bere momentuan ez ziren kontzerturik ematen, eta, gogoan dut Atarrabian aukera izan nuela orkesteko, lagun batzuk engantzatu nituen, eta esan nuen, bintzat, kontzertu hau emanen dugu, eta listo. Eta, horrela jarri nuen martxan proiektua, gero, pixkat beranduago, bai, aldatzen joan zena. Garapena izan duelako proiektuak, tartean rock alternatibora salto egin duelako. Hori da, bai aldatu da nahikotxo. Bai, bazakit, hasierako pedrada horretatik gutxi geratzen da, baina, azken finean bide horretako parte bada. Eta 2023an erabaki nuen, pixkat, beste forma bat ematea, eta bere momentuan proposatu nien Nasker taldeko Karmeleta Ainuari, orduan aurreneko pausoak ematen ari ziren musikan, eta zen, zirutzen grabatzen baldin baitugu pikanta. Eta, orduan ja, zu diozun bezala, zinen pixka gehiago sartzen rock alternatibo edo pop rockaren mundu horretan. Eta hori 23 izan zen, eta ja, 23tik aurrera hasi nintzen kanta gehiago sortzen, baina ez dakit, beste estilo gogorrago batera joz. Eta horrela sortu nuen, Ez gara modernoak diska. Esan barra daukat, kantak sortu ondoren, bai, hasi nintzela geratzen Nestor Arangurerekin, Atarrabiako lagun batekin, eta bera lagundu diala forma ematen, bera grabatu zuen diskan bateria, eta orduan eman genuen proiektuari osotasuna. Eta alako batean sartu zen, Gorka taldean. Eta alako batean, Gorka sartu zen taldean. Bai, neuri deitzu zan dozten, Asierrek ja diskue grabateko egoten zan momentu horretan, orduen, beran deize jaso nauen, ezetuten ginen elkar horre Atarrabiatik apurtzu bet biztez, eta baina, eta hori, deitzu zan dozten, eta erakutsi zauzten apurtzu bet, diskue zelakoa izango zen, maketa batzuk erakutsi zauzte zen, eta Gorka, etorreko zara zuzenien disko hau aurkeztuten geugaz batera auta besti, eta holan sartu zen nahien azkenien. Dena den izkeragatik Atarrabiakoa. Ez dira mi atarra nahi. Eta aurten Ez gara modernoak diska argitaratu duzue, esan daiteke zaretela modernoak bikote. Diretarek esan digute, ja. Esan digute diskaren gatik, musikaren gatik, inkluso portadaren gatik ere moderno batzu garela, eta azken finean ez gara modernoaken arrazoia ez da horren, ez dakit nola esan, periferikoa da, baizik eta modernitate horren kontzeptuarekin erreferentzia egin nahi nion gehiago, gaur egun musika talde askotan ikusten den utxaltasun horri, bai. Pixkate, nola saiatzen diren musika talde asko arrakasta idealizatu horri usten, bai, eta nola horretarako jaten diren moldeatzen, jaten diren aldatzen, eta tendientzetara, hori moldatzen. Eta pixkat horren kontra egiteko, bai, edo ez dakit, pixkat naturaltasunari aperazia eginez, bururatu zitzaidan Ez gara modernoak titulua. Eta Euskal Herria Irratian entzun da diskoak dituela nolabiteko kontraesanak be bai? Noski, bai. Adibidez? Oraintxe esan dudanarekin lotuta, esan genezake, naiz eta nahi izan igual, mugimenduaren kontra joan, bai, edo beste norabide bat hartu, azkenean musikaren industria bai eta konsumo ereduek eta beste hainbat kontuk eramaten zaituztela pixkat mundu guztia jarraitzen den bidetik. Eta diskoan 10 kantu okerez banabil, ze aurkituko dugu? Gorka. Nik esango nagoen hori, zeuk esan dozun moduen apurtxu beta rock alternatibuen atmosfera horretan dabilen diskue da. Nik ikusten dut bai badauzela abesti, kainerotxu hauek auta besti, eta gero bebai lasaitxu hauet izena bebai, baina beti, atmosfera horren barrun dauz. Eta zeri abesten diozu ze gai jorratzen dituzu bertan, Asier? Gauza pertsonalak, gizarteari erreferentzia egiten dioten kontu batzuk ere, nik zer dakit. Moldea, kantak erreferentzia egiten dio, bakardade kolektibo horri, bai, nola,
orain geroz eta indar gehiago duen individualismo horrek eramaten gaituen modu batean, igual gure buruan zentratzean, baina baita ere zokoratzen, edo pixkat isolatzen gure artean, orduan, esaten duena da kanta, joder, ez dakit norbera bere buruan zentratu behar dela, baina beti ere ahaztu gabe gizartean bizi garela. Gero adibidez patroirik ez kantak referentzia egiten du gaur egungo maskulinitate hegemonikoari, orduan berez nire buruarekin elkarrizketa bat bezala planteatzen dut. Naiz eta igual gauza batzuk lortu nahi izan, maskulinitate hegemoniko horrekin osteko, pixkat beste bide batzuk lortzeko, badaudela nigan igual espero ez ditudan gauza batzuk, ekintza batzuk edo jarrera batzuk, eta hori, azkenan dira kontrasanak sortzen zaizkidala buruan. Eta nolako izan da sormen prozesuari, diskoarena? Hasiera batean, pixkat lehendabiziko epearekin bezala sofan eseri eta gitarra bat hartu eta horrela hasi zen dena. Gero egia da, apurka-apurka, joan naizela kantei forma ematen, gero Nestor ere proiektuan sartu ala, joan gara beste modu batean kanta garatzen, Nestorre proposatzen zizkiden hobekuntza batzuk, eta zergatik ez duzu egiten egitura hau honela, ez dakit zer. Eta gero ja behin diska grabatuta ere, Gorka eta Ainhoa proiektuan sartzen direnetik, beste, nahiz eta igual esentzia hori mantendu, bakoitzak bere jotzeko moduarekin, egitetuela kantak ere bereak, esango nukenik. Gero Ainhoak bebai grabazau esen estudioan abots batzuk bebai, eta bertan agertuten dizen koro asko bebai Ainhoak enikuti ez. Eta ni pentsatu dut beran toki emoten txola bebai. Eta aurkeztu zenuten diskoa AEH-an, Atarrabiako jaietan, ogindala gitxi, urriaren 9an. Hori da. Nola joan zen? Nolako esperientzia izan zen? Politxe, nire ustez, nire lehenengoko aldi esan da Atarrabiako jaizetan joten, eta ambiente politxe izan, herriko jentie, lagun asko, eta famili moduko, famili arteko kontzertu bet, pentsatu nik esan zela. Hori da, bai. Eta Atarrabian zenez geroztik, aitzaki ezin hobea zen esateko jendeari izozue joan barzet. Ez dago besterik, ezin zarete faltatu. Egin du polita izan zela hor, sortu zen harrera. Egin du berba diskoaren sormen prozesuaz, ez dakite referenterik izan duzuen diskoa sortzerakoan, hasiak? Sortzerakoan esango nuke jo dudala asko kanpoko erreferentetara. Nik zer dakit, izan daitezke Blur, Nirvana, Dover ere izan daiteke, gero Euskal Herriko erreferenti dagokienez, Lukiek adibidez bada erreferente argi eta garbia, kanta batzutan, orduan, nahikotxo, bai. Eta hemendik aurrera, ze asmo? Bilar erabakiko dugu. Orain ikusi, karo, jenti gauz beste proiektu batzutan sartute danok, auta besti, eta ikusiko dugu, bideo honek nora eruten dozkun, sin más, ikusiko dugu, Momentuz, harrera ona, diskoak. Harrera osona, bai, eta gogoak daude, indarrak daude, eta esan bezala bihar dauko gure arteko bilera orduan hor erabakiko da dena. Ahí está. Okeres barabil bikote kantaren bat bere joko diguzue gaurkoan, ze kanta joko diguzu eta zer kontatzen dau kanta horrek? Bai. Lehendabizikoa izanen da Metxen Trafikanteak, bada kanta bat atera genuena Peio Armendarizekin, Martela Sarteko kantantea. Eta, hitz egiten, azkenen kanta horren gaia da, gerraren gaia, batez ere gaur egun oso lotuta dagoena Palestinak bizi duen egoerarekin, baina orokorrean hitz egiten du mundu beliko hontaz eta nola potere handietatik saiatzen ari diren konbentzitzen armagintzaren bidetik joateko. Eta gero, bigarren kanta moldea litzateke, lehen esan dudan bezala, referentzia egiten diola, gaur egun horren zabaldua dagoen bakardade kolektibo horri. Bikote sorte hon, Hasier eta Gorka diskarekin, izango dugu elkarren berri aurrerantzean ere. Gaurkoan puntu eta komaren eskutik hainbat abestekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik ondo izan eta bila arte.
ezken itzalak, hemenetan, menetamen, titulara rotzei, ordu estuetan apatia nagusitu da. Zein da gure gerra, zein da ametsen trafikanteak, mamuak berrasmatzeko beste edizio berri bat, kontagailua hasi da. Hasita bukatu apetaz, anai handiaren aferak, zuloak urrun ireki, zakuak ongi beteta, zukua ongi atera. Eroso gaude distopiak eraikitzen neurrira, inoiz baino erosago bizi gara, gauzaren erdian, gaur ez zaude jada, baina izan nintekenik euren gutizietara kondenatuak. Zerbait gertatuko dela, behin da berriro eman da, abesti itxaskorrenak astindu du erlauntza. Zerbait gertatuko nena, zerbait gertatuko zela, balgenekan asmatzea, herriak su hartu berri, oraingoz berandu da. Etzazu esan gerra. Eroso gaude distopiak eraikitzen neurrira, inoiz baino erosago bizi gara, gauzaren erdian, gaur ez zaude jada, baina izan nintekenik euren gutizietara kondenatua. Gaur ez zaude jada, baina izan nintekenik euren gutizietara kondenatua. Gaur ez zaude jada, baina izan nintekenik euren gutizietara kondenatua. Gaur ez zaude jada, baina izan nintekenik euren gutizietara kondenatua. Beti berandu, gutxi etan garaiz, lurrean islatzen diren begiradak. Sinistu idaztekotan nengoela, baina ziurgabetasunak aurre egin dit. Atzo ezintu da lagurtu diozu, miopia emozionala edo auskalo. Harreman utxalak, lardazkeriak, zaila zaitu
beste moldea. Enkajatzea! Non jaude, eten gabe eraikitzen, bakardade kolektiboa. Ez gara, uste genuen bezain bereziak, pentsa dezagun otzean, gure epizentrotik harat. Zure asmoak asmatzen ikasi dut dagoeneko. Ez gaizki hartu, ez dut dos berririk kontatzeko. Zure asmoak asmatzen ikasi dut dagoeneko. Ez gaizki hartu, ez dut dos berririk kontatzeko.